Ez da arazoa COVID-a, ez da arazoa osasun larrialdian gaudela. Arazoa aspalditik dator, egiturazko arazoak zituen jada pandemia aurretik Osakidetzak, eta COVID-ak ispiluaren aurrean jarri gaitu. Aspalditik gainbera zetorren Osakidetza, aspalditik egiturazko arazoak eta borrokan ari ziren osasun profesionala, eta COVID-ak areagotu besterik ez ditu egin. Beraz, Osakidetzaren kalitateagatik, lehen arreta presentziala izateagatik, behin-behinekotasunari amaiera emateagatik, urteetan egin diren murrizketari amaiera emateko, eta hainbat arrazoi ditugulako eta borrokatu behar dugulako, guztion osasuna jokoan dagolako, guazen esku bat botatzera, guazen guztiok elkarlanari egitera, gure osasun sistema publikoa merezi duen tokia hartzeko, zaintzeko eta bultzada bat.